Eskupilotan Irujo eta Barriola Bizkaiko torneoko finalean izango dira Barta Barakaldon, Beta Saluzeri eta Muntori hori 22 eta 17 irabazita finalean Sarina zigunean izango dira beraz Bizkaia pilotalekuan Irujo eta Barriola Afizionatotan gaur goizean labriten Euskal Herriko Herri Arteko txapelketako finala jokatuko dute Uartek eta Azpeitiak Atletismoa usen bolt esasio honen ez bida pistara Atzo atleta jamaikarra